38. Natala. Pinotxo eta bota ondoren arraia jantzuen, da geok berriz txontxongilo bihurtu zen. Nigerin zebilera behan buru salo nahian marrazo ikaragarri batek irentxintzun. Pinotxo guretan zebilela erosliak atea izuretatik, baina harritute gozan, asto bat atea herrian txontxongilo atea zulako. Da Pinotxo con la explicación. Bea, aur bat bihurtu partez asto bat bihurtu zola, eta orduan erosliak erosin ziola, da errenazalako ureta otazula. Da bik itzai jenean ondoren biskatian eroslia jundintzan, eta Pinotxo ureta salto inda egerin hasi zen. Uharri batian Pinotxo ume hilea rosado bat ikusi zuen, eta behan ahuntzan, eta bapatian marrazo batek irentxintzutxon. Eta geho marrazoan bagarren atun politikari zion, eta argitasun bat ikusi zuen da, pentsa zuen launduko zien arraizarra zala eta elkarra hartu zian.